Ilerriko bi langile dira ustezko lapurrak, ilobiak ustu behar zituztenean, azken arrastoak erre eta hondakinen artetik urrezko aginak eta bestelakoak hartzen zituzten antza. Lurperatu izan danean persona handik 10 urtera bisatzen jako familiari abernai da, beste 10 urterako lusatu, zeran itxuan jabetza edo erabilpena, kasu batzutan baietza esaten dabe, beste batzutan korpuak erre itxen dira. Horren, bueno, zera, hondakinak hortxe geratzen dira, batzu basurara joango ziren eta beste batzu poltsikora. Eta gero, konpro oro dendara. Hain zuzen ere, beti denda berera joateagatik harrapatu omen dituzte, erregistro liburuen ohiko ikuskapen baten ondoren hasi baita ertzaintzaren ikerketa. Udalean ere espedientea zabalduko diete bertako langileak direlako. Jakin biako ondo ertzaintzaren bitxartez, epaitegira joaten bada kasua, zein izan dan benetan hor pasau dana, norainokua da neuren arduria, eta hortik baitorriko da zigorra edo ezebez. Ikerketaren emaitzen zain daude beraz.